Hogei urte endau eta ez dakit, egun barnean jaio ginen. Eta bueno, a ber, azkenean lehenek Iñakigaz komentatzen, ez dakit, herri bat azkenean nire ustez ez da etxeak, kaleak, ez dakit, azken finean herri bat jendea da, jendeak egiten dago, eta Zamudio beti implikatzen da pio bat jentea edozein aktibidadetan, edozein gauzetan. Eta bueno, lagatzukoak horre hoten dire, kasu honetan bai, antolatzen pio bat gauza, eta jendea zuek, Zamudiotarrak, osa bizitza ematen bai, ez? Bakotxak ipintzen dugu horan apurtxu bategaz, bueno, azkenean ondartz potente bat egiten da, ez? Ondartza potente bat, ez? Ondarre ari bategaz, ez? Bakotxak ipintzen dugunean. Eta bueno, hori, hau pasako dizo barriro, eta lagatzuko hori eskainita, hau da titulo provisionala ipiniotzat, lagatzu 20, igual, más internacional, ez? Lagatzu 20, ez? Hau doia, haber gogoratzen nazen, Bueno, a ver. Lagatzu, onbai, aritz? Lagatzu, aitortzu? Lagatzu. Naia, lagatzu, segi. Lagatzu. Goten dago inizian gauze da, apurtxu bai. Venga, lagatzu. Oso lagatzu. Vamos ya. Lagatzu. Hogei urte lagatzu. Hogei urte lagatzu. Bizi. Txori herri baten mundura zabaldu. Espainetan dago zabalduagoak eta minak azpitzatu. Txori herri, herriak garelako, txori herri, egale egiten dugulako, txori herri, betirako txori. Lagatzu, hogei urte lagatzu, hogei urte lagatzu, bizi. Txori herri, herriak garelako, txori herri, egale egiten dugulako, txori herri, betirako txori, betirako. Betirako, betirako. Maite bitutan, maite bitutan, maite bitutan, maite bitutan, zubaz euskara. Txori herri, herriak gara.